Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur azaroak 13, asteazkena, bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Xabi Leonardo izango dugu, telekomunikazio ingeniaria dena. Xabik sistema teknologiko bat sortu zuen duela 2 urte zaindari izenekoa eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Inigo Oreiarekin egongo gara Andramari ikastolako zuzendaria dena. Arartekoak Andramari ikastolak urtarriletik eskatzen ari den bikoizketa gela ezartzeko eskatu dio Hezkuntza Departamentuari eta honen inguruan hitz egingo dugu Inigorekin. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeriteekin. Gaurko egun batean, 1936an, Irlandar Brigadako 700 soldaduk frankistekin bat egin zuten. Urte batzuk geroago, 1980an, Joakin Antimasbere Hernaniarra hil zuen batallon basko espainolek Urnietan. Egun berean, baina 1982an, Lucrezia Perez Dominikarra hil zuen tiroz Madrilen eskuin muturreko talde batek. Eta bukatzeko 2002an Prestige petrolio ontziaren katastrofea hasi zen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Foru Gobernuak salatu du diskurso negazionistak ere indarkeria matxistak direla. 384 pertsonak eta esku hartzeko 220 ibilgailuko osatzen duten neguko bidezaintza mugikortasun segurua bermatzeko eta errepideak egoera onean mantentzeko. Iruñeko udalaren 2025erako aurrekontu proiektua guztira 37,9 milioi euroko 90 inbertsio partida izanen ditu. Iruñeko udala hegaztiak identifikatuko dituzten boluntarioak trebatzen ari da espeziak eta ale kopurua zehaztuko dituen errolda egiteko. Hortziralean ospatuko dira Doneztebeko feriak, arratsaldean Nafarroko lehenengo mailako aizkora txapelketaren finala jokatuko da herrian. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean Negu Hurbilak filma eta solasaldia egongo da Nafarroako hizkuntza eskolan. Negu Hurbilak filmaren emanaldi eta solasaldia antolatu du Karrikirik Nafarroako hizkuntza eskolako areto nagusian. Mikel Ibarguren eta Ekain Albite zuzendariak eta Ritxi Lizartza ekoizlea arduratuko dira filmaren osteko solasaldiaz. Arratsaldeko 7etan abiatuko da eta gonbidapenak Karrikirin eskuratu daitezke. Ostiralean alde batetik Antsoaingo kultur aroaren baitan Urizpi, aizpak eta liburu debekatua escape room edo iesgela egingo da Harrobi gaztelekuan. Urizpi, aizpak eta liburu debekatua escape room edo iesgela antolatu du Antsoaingo udalak. Berdintasunaren aldeko jarduera da eta bertan gazte talde batek probak gainditu beharko ditu. Kodeak eta enigmak destifratu, giltzarrapoak eta maletak ireki, 20. mendearen erdialdeko bizimoduan giroturik dago eta garaiko emakumeen bizitza du ardatz. 12 eta 16 urte bitarteko gazteei zuzenduta dago, doakoa da eta Harrobi gaztelekuan egingo da. Beste alde batetik, Ze Artista Talent Showa egingo da Zizur Nagusiko kulturetxean. Ze Artista Gazte Show Talent lehiaketaren 8. edizioa da aurtengoa. Herriko artistak ezaguneko eta hainbat arlotan dituzten trebetasunak artistikoak gozatzeko aukera. Dantza, kantua, imitazioak, umorea eta bar. Arratsaldeko 7etan Zizur Nagusiko kulturetxean.
Larun batean, alde batetik biltokiko mus txapelketa egongo da Txantreako Euskaldunon biltokian. Biltokik mus txapelketa antolatu du. Bikoteko 10 euro ordaindu behar dira parte hartzeko. Partidak hasi aurretik musaren hizkeraren ikastaroa antolatu dute, eta ondoren, nahi izanez gero, bazkaltzeko aukera izanen da, 15 eurotan. Beste alde batetik, emozioetan zehar bidaiatzeko kontzertu txundigarria egongo da baluarten ikusgai. Ikuskizun musikal honetan emozioak gure emozioak bereizten, estimatzen eta bideratzen lagunduko digu. Beethoven, Prokofiev, Strauss, Korsakov, Mussorgsky eta Chopinen musikaz lagunduta besteak beste. 7 emozio landuko dituzte emanaldian, umorea, gogoeta eta musika uztartuz. Arratsaldeko 6:30 hasiko da txikiendako emanaldia. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, azaroaren 25ean indarkeria matxistaren negazionismoari aurre egiteko helburua ezarri da. Foru gobernuaren kanpainak azpimarratzen du diskurtso antifeministak beste eraso mota bat direla. Fiskaltzak esan du salaketa faltsuen kopurua 0,008koa dela. Argazki nagusian prestakuntza jasotzen duten neska-mutiletako batzuk. Titularrean, 2. aukeren eskola. Ilundain Fundazioak 40 urte bete ditu. Erdiko berrian, itxaron zerrendak 4.800 pazientetan jeisten dira, baina 63.969 lehen kontsultarako daude zain. Hori koloreko berrietan, alde batetik Sonia Moneo Prodeineko zuzendaria urteko enpresaria izendatua izan da. Behekoan Dolores Redondo idazlearen hitzetan, Las que no duermen liburua emakumeen ezinegonari egindako omenaldia da. Eskuineko berrietan, alde batetik, funtzionarioek lan kontratuko langile gisa sortutako 3 urtekoak kobratuko dituzte. Beste alde batetik, dana berri baten eraginen aurrean babesteko neurriak hartu ditu Valentziak. Azkenik Iruñeko poliziak 137 esku hartze egin ditu Arantzadin 9 hilabeteetan. Diario de Navarraren titular nagusian itxaron zerrendak behera egin du berriro, baina traumatologian trabatuta jarraitzen du. 4.837 pertsona gutxiago daude espezialistarekin lehen kontsulta egiteko. Argazki nagusian, Dolores Redondo Legarreako haizea seinalatzen duen kartelaren ondoan, non Juana Josefa Sagardiaranen eta haren 7 seme alabetatik 6 gorpuak jaurti zituzten. Titularrean baztanera itzultzea. Dolores Redondok Las que no duermen nas eleberria aurkeztu du. Ezkerreko argazkian, ezkerretik Irene Ayerra, Sonia Moneo eta Raquel Balda euren sariekin. Titularrean, enpresari, zuzendari eta ekintzaile onenak. Beheko berrietan, ezkerrekoan, eraikuntza sektorearen atomizazioak bere jauzi teknologikoa geldiarazten du. Eskuinekoan, Iruñeak korrikarako zituen 6.000 euroak legez kanpokotzat jo dituzte. Goiko berrietan, alde batetik sexu indarkeriagatiko salaketa faltsuak ez dira 100% ere iristen. Beste alde batetik Jesus Uarte mecenas eta eraikitzailea hil egin da. Bukatzeko, Masanarentzat osasunari egindako dohaintzek ez dute etenik. Gara egunkariaren titular nagusian aurrekontuak etxebizitzara, zaintzara eta LGSera bideratu nahi ditu EH Bilduk. EH Bilduk atzo itzi zuen lakuak irekitako bilera sorta eta bigarren proposamen errealista eta zehatz bat helarazi zion Ogasun Sailari, kontu publikoen inguruan akordio batera iristeko. Argazki nagusian Miren Arzalluz dugu. Titularrean, Miren Arzalluzek hartu du Bilbo Guggenheimaren zuzendaritza nagusia. Ezkerreko berrietan alde batetik Jokin Altunaren hitzetan, kolpe gogorra izan zen pilotalekuan ez nuelako gozatu. Beste alde batetik, Klera Gerraren aurkako oihua artearen hainbat mailatatik. Beheko berrietan, alde batetik Israelek soka tenkatu du etxe zurian erreleboa hartu ostean. Beste alde batetik Urrutiko etxearen analisia dugu, Trumpi nola aurre egin.
Berriaren titular nagusian, EAJ eta PSeren zerga erreformak kritikatu dituzte sindikatuek, aberatxenen ekarpena ez dutelako ukitu. Elak salatu du paradisu fiskal bilakatzeko bidean jarri duela EAE, aldaketak ez direlako eragingo enpresa handiei eta aberatxei. Labek, Komisiones Obrerasek eta UGTek sozietate zerga ustea leporatu diete. Eskuineko argazkian Miren Arzalluz dugu. Titularrean Miren Arzalluz aukeratu dute Guggenheim Museoko zuzendari izateko. Parisko Palais Gaiera Museoko zuzendaria izan da 2018tik eta Etxepare zuzendu zuen. Beste argazkian ertzainak bi emakumeak etxetik ateratzen. Titularrean 70 urteko Andre bat eta iloba kalera. Erdiko berrietan alde batetik, Israelgo defentsa ministro berriak ez du Libanon suetenik emateko inolako asmorik. Beste alde batetik, iparraldean 0,9 igoko dira pentsioak urtarrilean eta uztailean pentsiorik txikienak igoko dira. Jarraian, Politeismo Bastarta liburua aurkeztu du Jule Goikoetxeak, Angela Davisen konpainian ondua. Ezkerreko berrietan batetik Lesakako garraiolari bat hilda kamioia zamatzen ari zela, bihotzekoak jota. Bestalde, Mikel Zabaltzaren hitzetan, abenturak motibatu nauni, gaztei hori transmititzen saiatu naiz. Goiko berrian, Ultzama, parkea baino gehiago. Duela 17 urte sortu zuten parte mikologikoa, ondjoen bilketa erregulatzeko premiaz ohartuta. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Iruñeko udalak aniztasunean eta abanguardian oinarritutako hiri-marka aurkeztu du. Gaiarre antzokiko aurkezpen ekitaldian 400 pertsonek parte hartu dute eta marka berriaren balioak hedatu dituztenen enbaxadoreak ezagutzera eraman dituzte. Eskuineko berrietan, goikoan, ia 5.000 lagun gutxiago zain. Osasunbideko itxaron zerrendak txikitu dituzte urrian. 5.000 lagun gutxiago daude zain. Azken 10 urteotan izandako jeitxirarik nabarmenena izan da urrikoa. Ebakuntza baterako zain egoteko beharreko egun kopuruak ere behera egin du. 32 egun gutxiago dira. Behekoan 56 urteko garraiolari lesakarra hilda lanistripuz. 56 urteko garraiolari lesakarra hiltzen lanean Iruñean, kamioia kargatzen ari zela. Transportes Etxetrans enpresako langilea zen. Aurten 11 garraiolari hildira lanean, horietariko asko azken hau bezala bihotzekoak jota, Lab sindikatuak ohar batean jakinarazi duen bezala. Atzokoarekin gutxienez 54 laneko heriotza izan ditugu urte hasieratik Euskal Herrian. Kaixo, lehen aipatugun bezala, orain Xabi Leonardorekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, zer moduz, ongi. Bueno, zu telekomunikazio ingeniaria zara, ezta? Hori da. Eta zaindari sistema teknologikoa abian jarri duzu. Hori da, beste kideeki batera, baina bai. Eta, bueno, zertan datza sistema hau? Zaindari duela 2 urte sorturiko sistema bat da, eta honen ideia da ongizate digitalaren inguruko tresna bat, matea gurasoei. Zehazki bada sistema bat, sareetan oinarrituta dagoena eta baliatzen ditu gurasoak limiteak jartzeko, filtratzeko eta gehien bat hori ezagutzeko ze motatako erabilera egiten duten gazteek teknologiaren inguruan edo interneteren inguruan. Kontrol parental baten atzeko zerbait, baina 2.0 ditzen dugu. Oso ezberdina delako gure planteamendua beste alternatibekin konparaturikoa. Eta noiz sortu zen hau eta zergatik? Sortu zen duela hori 2 urte, sortu zen Nafarroako Unibertsitate Publikotik aldetuko proiektu bat, eta hortan ideia da sortzea zerbait ingenieritzaren inguruan, telekomunikazioaren inguruan, eta zerbait baliogarria gizartean entzat. Hortan sortu zen proiektua edo lehenengo fasea, ikusi izan zen hori proiektu honek bazuela nahiko tiroia, ikusten zelako behar soziala, gizarteak behar zuelako alako konponbide bat edo soluzio bat honen inguruan, eta horri esker, duela 2 urteko unibertsitateko proiektua, gaur egun startup bat edo proiektu edo empresarial proiektu bat bihurtu da, gaude ja da 6 pertsona lanean hontan, eta oso gustera eta pausoka.
Eta ze behar identifikatu zenituzten? Ikusi genituen bi arazo larri. Arazo lehena da, obioena dena, edo ikusgarria, edo nahiko gizartean ikusten dela gaur egun dagoen problema, gazteek nola erabiltzen duten teknologia. Ze motatako kontenido kontsumitzen duten, zenbat denboraz kontsumitzen duten, eta haien kontzientzia falta, hori da arazo nagusia. Eta bestea da, gaur egun dauden soluzioak ez direla familien beharretara egokitzen. Zergatik, azkenean soluzio hauek badira, ditzen da, agenteetan oinarrituriko soluzioak. Horrek esan nahi du, guk behar ditugula bi aplikazio, guk ez. Beste soluzioek behar dituztela bi aplikazio. Bat gazteen mugikorrentzat eta bestean gurasoen mugikorrentzat. Gazteen mugikorran instalatu behar dugu agente bat kontrolatzeko mugikor hori. Horrek baitu hainbat gauza. Lehenengo espezifikoak direla tipologia bakoitzarentzat. Hau da, Androidek bakarrik kontrolatzen ditu Android telefonoak edo Android dispositiboak. iPhonek arazo berdina, bakarrik iPhonea kontrolatu ditu. Orduan badugu tresna bat ez dena globala, dela espezifikoa tipologia bakoitzarentzat. Eta gainera adibidez hemen Nafarroan 12 urtetik aurrera, Nafarroko gobernuak entregatzen ditu Chromebookak eta hor ezin duzu instalatu agente hau. Beraz beti Chromebook hauek gelditzen dira kanpoan. Lehenengo arazoa da espezifikoak direla tipologia bakoitzarentzat eta gainera ez dutela kubritzen adibidez hori Chromebookak edo Smart TVak edo bestelakoak. Bigarren arazoa da oso konplexuak direla. Gurasoak hau instalatzeko nahiko zailtasunak izaten dituzte hori ikusi genuen. Eta hirugarrena da naiz eta, lehenengo, lortu duzu instalatzen, lortu duzu dispositibo guztietan instalatzea. Eta gainera oso errez xaltatze dute gazteek. Oso modu errez batean. Orduan hori zen bigarren arazoa. Gaur egungo soluzioak ez zirela egokiak. Eta hortan guk egin duguna da sarean oinarritutako sistema bat. Gure sistemak ez du behar instalatzea edo instalaziorik gazteen mugikorran. Guk instalatzen gara sarean. Gure teknologia badago sarean. Edo internet proveedorearen sarean, telekomunikazioko proveedoretan, edo etxeko sarean. Edo SIM sarean. Eta hortaz, gai gara kontrolatzeko edo zein motatako dispositibo, hori da globala, gara lehenengo tresna edo zein motatako gailu kontrolatzeko aukera duguna, bigarrena ez duzu behar instalaziorik, beraz oso simplea da erabiltzeko, eta azkena guk ematen dugun ezin da saltatu, oso zaila da saltatzea zeindari bezalako sistema bat. Beraz, justo horiek ziren beharazoak, gaur egungo problematika ongizate digitalaren inguruan, eta bigarren gaur egungo egoera, soluzio hauen inguruan, ez zegoela tresna bat egokia gurasoen beharretarako. Orduan ez da behar aplikazio bat, berez? Ez da behar aplikazio bat. Hori da, behar da aplikazio bat, gurasoek eduki behar dute aplikazio bat gestionatzeko sistema, baina ez da instalatu behar aplikazio bat, Smart TV-an, beste bat, ez da instalatu behar, soilik aplikazio bat gurasoen telefonan gestionatzeko sistema. Eta zein da honen funtzionamendua, hiru esparru ditu honek, ez da? Bai, guk banatzen ditugu beti hiru esparrutan dela lehengo ezagutzea, azkenean hezkuntza edo prozesu bat jarraitzeko behar dugun lehenengo gauza da ezagutzea zer ari den gertatzen, gero hortan hobetzeko edo ikasteko. Beraz, lehenengo puntua da hori ezagutzea. Orduan aplikazioak, ematizu grafikoak, ze motatako erabileran gertatu den, ze motatako aplikazioetan gertatu den, ze motatako aplikazioen kategorietan gertatu den, eta zenbat ordu izan diren edo zenbat minutu egunean izan diren. Bigarrena da hori berdina, ez? Hezitzeko behar dugu entorno seguru bat. Eta beraz, internetek duen arazoa da hori. Dela oso handia, eta beraz, nahiko entorno esan dezakegu violentoa dela. Orduan, hortan ere bai, bigarren esparrua da filtratzea, ez? Guk filtratzen ditugu kontenidoak. Orduan, gurasoek aukera dezakete zer filtratu dezaketen. Baina hor filtratzen ditugu adibidez apostu etxeak, filtratzen ditugu estafak edo ziberestafak phishing inguruan, malware inguruan, eta gero bestetik ere bai adibidez violentzia, pornografia eta bestelauak ere bai filtratzen alditugu. Eta hirugarrena da, behin badugula entorno digital bat segurua dena, eta behin dugula zer ari den gertatzen, behin dakigula zer ari den gertatzen hortan, hirugarren puntua da erabiltzea guk ditugun tresnak hezkuntza prozesu hori gauzatzeko, eta hortan da limiteen ezarpena. Orduan badago hirugarren esparrua da limiteen ezarpena. Eta limite horiek dira adibidez jar dezakezu
un modo noche edo alakorik, ez? 12etatik aurre edo 10etatik aurrera 8ak arte interneta blokeatzen da edo zein gailuetan. Edo zure semearen edo zein gailuetan. Jar dezakezu eguneroko denbora presupuestu bat, orduan jartzen duzu. Gehienez jota 2 ordu egunean. Eta egiten duena zaindari sistema da, gehitzeitu zure semearen dispositibo guztien denbora, esan du, bale, gelditzen denean 2 ordu, gauzatzen, kortatzen interneta akzesoa eta gelditzen internetik gabe. Edo jar dezakezu ordu bat gehienez jota YouTubeen, edo ordu bat sare sozialetan, edo eta alakoak. Eta horiek dira 3 puntuak gehien bat. Eta edo zein dispositiboetan jar dezakezu? Hori da, edo zein. Guk izaten dugu beti, gai gara kontrolatzeko, inkluso frigorifiko bat, edo zein gauza gai gara kontrolatzeko. Internet konexiora, internetera konektatuta baldin badago, edo zein gauza gestionatu dezakegu. Eta umeen edo gazteen ubikazioa ikus daiteke aplikazioen bidez? Gaur egun uste dugu ez dela behar, eta beraz ez dugu jarri gure funtzioen artean. Uste dugu gazteen ere bai pribatasuna behar dela eta zentzua duela hor aldentzea edo gurasoek pixko bat alde batera uztea, baina, aukera dago. Egia da, momentuz ez dugula jarri nahi. Eta nola ezartzen da kontrol honi muga bat? Esan nahi dut, non hasten da gaztearen pribatasuna? Guk ulertzen dugu dela prozesu bat. Azkenean gure ideia da gazteek izatea filtro hori edo konstienti izatea haiek nola erabiltzen ari diren teknologia eta haiek izatea gai hori egoera berri batean aurkezten direnean gai izatea hau ezin dut egin, edo hau ez nuke egin beharko, edo saltatzen baldin badut, zergatik ari nahi zen saltatzen. Jartzen gu adibide berdina, adibidez kotxeak pasatzen diren tokietatik, zuk baduzu zentzua hori ikusteko hemendik pasa naiteke, naiz eta ezin naiz pasa, momentu honetan pasa naiteke, ikusten baldin badut aldetara eta badakit nola pasa naiteken. Hau da berdina, azkenean guk egiten duguna da filtro hori edo nola erabiltzen den teknologia hori gazten buruetan sartzen. Eta orduan, ulertzen du dela prozesu bat. Hasten da normalean hori teknologia sartzen denean etxean, ulertzen du hori dela 8 urtekin edo, Smart TV-arekin edo tablet batekin edo gurasoen telefonoekin, eta gutxi gora bera atzitzen diren bitartean gauzatzen da, 16 urte arte edo alako zerbait. Eta hori, prozesu 8 urte horietan, joan bargara gutxinaka edo sartzen dispositibo berriak sartuko direla modu natural batean, adibidez, hori, lehen aipaturikoa, Chromebookak 12 urteekin sartuko dira, hemen Nafarroan bizi baldin bazarete, eta hoien inguruan hitz egin behar dugu, nola erabiltzen diren horiek. Eta tresna batzuk egon behar dira hori garantizatzeko hori ongi erabiltzen ari dela. Eta prozesu horretan, lehenengo urteetan, bortitzagoa izango da kontrola edo? Segun, nik ulertzen dut prozesu baten barne baldin bazaude, eta zuk hasiera batetik ulertzen baldin baduzu, non dauden limiteak, nondik ezin zara pasa, eta zergatia, oso importantea da bai erabiltzea hori zergatia ez, eztabaidatzea eta hitz egitea gazteekin zergati horren inguruan, baina beti ere hitz egiten baldin bada horren inguruan, nik uste ez dela izan behar bortitzagoa. Ulertzen da, hori, teknologia honek badituela limite batzuk, eta gainera oso normalak direla. Zergatik ezin duzu kontsumitu apostu etxeak, 8 urte dituzulako, eta gaudela arazo pilak ludopatiaren inguruan, eta honek helburu bakarra da hori. Beraz, oso zentzu asko dauka horren inguruan limiteak edo filtro horiek ezartzea. Eta uste duzu gurasoak ere erabilera osasungarri batean izitzea beharrezkoa dela? Haiek diozu, edo haiek gazteekiko? Haiei. Haiei aplikazio hauek erabiltzen erakustea, ez pasatzeko ere... Hori da ere bai dugun dilema morala edo etikoa, ez? Dela nola erabiltzen duten gero gurasoek gure sistema, ez? Hortan, guk badaukagu nahiko argi, azkenean hau dela tresna bat, zuk gero haiekin hitz egiteko, lehen aipaturikoa. Eta beraz, guk bai jartzitu gure proposamenak edo adinaren arabera, eta ezin dugu gehiegirik egin hortan. Bai egite ditugula formakuntzak modu doakoan, adibidez, lehen urtean egin genituen 5, Iruñeko 5 zentro ezberdinetan, eta iristen garen tokietara, azkenean ekipo txikia gara eta beraz ezin gara iritsi edo zein tokietara, baina hor badago ere bai puntu oso potente bat dela
nork ezkunde edo, nork edukatzen ditu gurasoak honen inguruan aditzeko. Bai, hor dago muga pixkat. Bai, zaila. Bai, eta nolakoa litzateke ez dakit erabilera ideal bat? Erabilera ideal bat? Nik ulertze dut, erabilera ideal bat dagoela bi zatitan banatuta. Ulertu behar dugu teknologia dela tresna, eta ulertu behar dugu ere bai teknologia dela denbora libreko, ozioa ere bai. Eta hori da, zerbait kostatzen dela pilo bat ulertzea. Gurasoentzat ere bai, azkenean ulertzen dute beti, erabiltzen dugunean beti mugikorra edo erabiltzen dutenean beti telebista edo zein gauza edo zein teknologia beti dela denbora librea edo beti dela ozioa. Esan nahi dut. Hor bereiztu behar dugu ez dela soilik nola erabiltzen dugun, baizik eta zertan ere bai. Orduan, nik uste erabilera honena izango zen, ulertzea hori, denbora libre bat bezala dela, hortan, eduki behar duzu denbora libre tarte bat egunean, baina ezin dizu utzi alde batera uzten, lagunekin egotea eta bestelakoak. Hortaz, egunean bat bi ordu egoten baldin bazara ozio bezala ibiltzen, nik ez dut arazorik ikusten. Beti ere, hori, ez baldin badituzu alde batera uzten, behar dituzun gauzak, dela hori lagunekin ibiltzea, musikan aritzea edo bestelakoak. Eske teknologia ere bai erabiltzen da ikasteko, erabiltzen da ere bai kulturaz ikasteko ere bai, erabiltzen da musika entzuteko, erabiltzen da edo zein gauzetarako. Orduan, alde batera guztea eta ulertzea dena dela como a demonizar edo demezala, ere bai uste dutela arazo bat. Eta zeintzuk dira aurkitu ditzazkegun arriskuak? Bueno, guk planteatzen ditugun arrisku larrienak dira hori, ziberakosoren inguruko gauza pilak, baina azkenean dira gauzak planteatzen direnean auletan ikusten ere bai entorno digitalean. Hau da, akosatzen diren gazteak, akosatzen dira ere bai mundo digitalean. Orduan, baitugu bi modu ezberdin ikusteko zer ari den gertatzen. Bestea da arazoa sare sozialetan, uste dut hor dagoela gakoa eta hor dugula arazo bat gizarte bezala eta hortan sartu behar dugu edo inbertitu behar dugu denbora pila erakusteko nola erabiltzen diren sare sozialak eta zertan edo ze filtroarekin ikusi behar ditugun ulertzeko hor dagoena ez dela realitatea. Eta gero badaude beste gai batzuk direla intrinsekoak hori teknologiaren inguruan edo internetaren inguruan dela pornografia, violentzia eta lakoak eta bestea hori ziberakoso ez barkatu. Phishing, malwareak eta bestelako estafak edo ziberestafak garatzen direla. Horiek nik uste direla arazo nagusiak. Eta sare sozialen kasuan nola mugatzen duzu erabilera? Adibidez, orain TikTok eta holakoak asko gustatzen zaizkie. Bai, hor dagoena beti da bataila bat ez bezala. TikToken helburua zein da, zuk denborak gehien inbertitzea haien plataforman. Eta guk egiten duguna da, justo jartzea hor filtro bat ez, esanez, guazen ezin garen ez gai limitatzeko guk gure kabuz denbora hori, guazen limitatzera denbora. Orduan guk egiten duguna hori da, finkatzi ditugu denbora limiteak, adibidez, egunean ordu erdi TikToken, ordu erdi, inbertitzen du ordu erdi horri, eta gero blokeatzen da TikTokaren akzeso hurrengo egun arte. Beraz, jartzen dugu limite hori. Hala ere, nik uste dut hitz egin behar dela gazteekin zerari diren kontsumitzen TikToken eta ze motatako kontenidoari diren kontsumitzen. Ulertzeko ere bai, hor ikusten dutena ez dela realitatea ez dara. Eta hemen Nafarroan, gutxi gora beraz, zein da adina lehen mugikorra izateko? 11 urte inguru ibiltzen da gaur egun. Oso goiz. Ez dakit goiz den, nik esan depende, nola erabiltzen den. Nik adibidez eduki nuen mugikorra 12 urtekin, baina justo, nik jaso nuen mugikorra ez zegoen Androidik, orduan oso ezberdina zen nola kontsumitzen ziren kontenido ezberdinak. Beti ere, lehenengo mugikorra normalean ez da ematen gazteen beharrengatik, baizik eta gurasoen beharrengandik. Niri lehenengo mugikorra eman zidatenean zen, nire amak jakiteko non negoen ni, edo deitzeko ni. Beraz, normalean lehenengo mugikorra ez dago oinarrituta gazteen beharretara, baizik eta gurasoen beharretara. Eta gaur egungo kontsuma edo ozioa ere bai oso ohituta dago hori, teknologiaren gona. Eta beraz, ez dakit, segun eta gazteen heldutasun eremua edo puntu hortan, badaukatzen zua edo ez, adin hortan ematea. Eta beranduago izaten dutenek, zer erabiltzen dute, ze dispositibo erabiltzen dute normalean? Erabiltzeko egunean, diozu? Bai.
Normalean hori, 12 urtekin Nafarroko gobernuak ematen diote ja zuzenean Chromebook bat. Beraz, teknologia ezin da alde batera utzi, ez? Ezin dugu analogiko kutxa batean sartu gazteak eta mundu analogikoa bakarrik bizitze. Ulertu behar dugu hori, ekosistema digital batean bizi garela, dispositiboak egonin direla, ez baldin badiozu ematen mugikor bat 11 urtekin, eukiko du Chromebook bat 12 urtekin, eta arazo berdinak dituzu. Kontsumoa, ze motatako kontenido kontsumitzen duten, eta bestea, arazo berdinak dituzu, beraz, edukatu edo hezkuntza jarri behar dugu hortan, hori, naiz eta ez telefona ez euki. Eta aukera berdinak dituzte mugikorrean eta Chromebookean? Diozu zaindariren partez, gestionatzeko? Ez, haiek aisialdi moduan erabiltzeko? Teorikoki ez. Nafarroko gobernu, beti ere hitz egiten ez, Nafarroko gobernuko sistemaz. Printzipioz ez, egia da Nafarroko gobernuko sistemak lehen aipaturikoa. Badira sistema batzuk agenteetan oinarriturikoak. Instalatu behar duzu aplikazio bat Chromebooketan. Kasu honetan ez dute instalatzen gurasoek, baizik eta instalatzen dute hezkuntzak instalatzen duzu zenean hor. Orduan, hor dagoen arazoa da lehen eukitzen dugun berdina. Konpresioak dira instalatzeko, bla, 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 baina ere bai oso erresak dira saltatzeko. Beraz, gazteek, eukitzen baldin badute 8 orduz. Chromebooka blokeatuta badituzte 8 orduz ikusteko nola saltatu dezaketen Bloxy sistema dela hori Nafarroko gobernuak erabiltzen duen sistema. Eta, nahiko erresa esan dezakegu dela saltatzeko. Eta beraz, bai, planteatzen dira arazo berdinak. Ze motatako kontenido kontsumitzen duten, denbora, hori ez dela aldatzen, zenbat denbora inbertitzen duten YouTubeen edo bestelakoak, eta hori, aisialdia bihurtzen dela Chromebookan ibiltzean. Eta zuek nola moldatu zarete gazteek zuen sistema ez aldatzeko? Gure planteamendua da, egin behar dena da teknologia zailagoa izatea, eta beraz, gure planteamendu hori da, sarreetan oinarritzea sistema, guk azkenean egiten duguna da internet konexioa, irakurtzen dugu, esan dezakegu. Eta guk ikusten dugu zerari den gertatzen internet trafiko horrekin. Guk ikusten ditugu internet trafiko zifratu horrentan zerari den gertatzen, eta beraz badakigu zerari zaren kontsumitzen. Dakigunean zerari zaren kontsumitzen, hor bai, kapatu dezakegu, blokeatu dezakegu, jar dezakegu limitak, apuntatu dezakegu zenbat denbora erabildu duzun, eta bar. Gaur egungo planteamendua, agentetan oinarrituriko planteamendua hori da, aplikazio bat instalatzen duzunean, egiten duen agentea da ikusten du zerari duzun ikusten pantaila. Adibidez, modu oso simple batean, baina horiek puenteatzen dira, adibidez, ordenagailu ordua aldatzen baldin baduzu, puenteatzen duzu. Zergatik, nola ikusten dute haiek edo nola definitzen dute haiek zukari zarela YouTube erabiltzen. Irakurtzen dute ordua, hasi zara 11etan adibidez. Eta 11etatik 11:30 egon zara YouTubeen. Beraz, 11:30 daramatzazu ordu erdi. Nik aldatzen baldin badut ordua eta jartzen badut berriz 11ak direla. Sistema horren inguruan, 11etan, 11, 0 minutu egon zara YouTubeen. Modu oso simple batean saltzen dute. Edo beste hizkuntza batean bilatzen dute. Jazta. Orduan, gure planteamendua oso konplexuagoa da hortan. Zeren guk neurtzen duguna da internet konexioa. Zuk konektatzen baldin bazara YouTubeen, konektatu zara YouTubeen, eta nik ikusten dut nola konektatu zaren YouTubea. Aldatu duzu zure telefonare orduan, nire zait inporta, nik somatzen dut ere bai nola ari zaren kontsumitzen YouTube. Ez zait inporta zer egiten duzun zure telefonan. Nire inporta zaitana da zer ari ez den ikusten sarean. Eta sarean ez baldin bada ikusten YouTube, da ez delako kontsumitzen du YouTube. Sarean nik ikusten baldin bada YouTube, da kontsumitzen ari dira. Zait inporta zer konfiguratu duzun, zer aldatu duzun zure telefona, zait inporta, orduan ezin dute gure sistema puentatu, momentuz, gutxienez. Eta beste wifi batean konektatzen badira, ere ikusten duzu igual. Guk beste, hori da gure sistemaren arazoa. Guk ikusten duguna da zerbait simplea izateko eta globala, eta hori, ezin puenteablea gazteen inguruan, izan behar dela sareetan oinarritutako sistema. Horrek duen arazoa da, konektatzen direnean beste sare batean edo mobil bidez, datos bidez ez, konektatzen direnean, kanpo egongo ginatekela. Guk egin duguna da, lortu dugu ere bai SIM-ak salgarri ditugu. Eta beraz gure sistema ere bai funtzionatu dezakegu dato mobilen konektatuta baldin bazaude. Beste wifi batera konektatu baldin bazaude, zaindari zu funtzionatzen. Hala ere, guk ulertzen dugu dela hobe eukitzea arazo hau 0,01% gertatzen dena,
baina sistema oso simplea izatea, globala eta ez puenteablea izatea. Ikusten baldin badugu arazoa dela, batu alditugu bi sistemak, gure sareetan oinarrituriko sistema eta agente sistema bat. Eta biak batzean badugu bien munduko gauza honena. Dela, ikustezaket zer ari den gertatzen, eta gainera beste wifi batera konektatzen diren ere bai jakin dezaket. Baina, printzipioz hori alde batera utzi dugu, ulertzen dugulako dela, ehuneko 0,000% oso txiki bat delako. Eta hau, konpainia guztiekin erabili daiteke? Gaur egun integratuta dago Sysnet operadore lokalean, dela Nafarroan ibiltzen den operadore bat, gehien bat hori entorno ruralean aritzen da. Eta gero hortaz gain ere bai, guk sortu dugu orain zaindari home sistema, eta hori bai dela kompatibilia edo zein operadoreetan. Orduan hori da, hartzen duzu etxean kutxa txiki bat, eta horrek gestionatzen ditu etxeko gailu guztiak, eta gero hortaz aparte guk gara operadore. Deitzen da OMV dela, operador mobil virtual, eta operador bezala guk saltzen ditugu gure simak. Eta beraz, kutxatxoarekin babesten duzu etxea, eta sim horrekin etxetik kanpoko gauzak. Eta momentuz zer moduz funtzionatzen ari da? Bueno, egia da guk ingenieritza mundutik atorrela, eta ingenieritza munduan prioritatea dela produktu ona eukitzea. Eta, orain jarri garela hori beste aldean, mundu enpresarial batean, ikusten ari garena da, saldu behar dugula edo zabaldu behar dugula gure sistema, eta ezagutu behar dutela gure sistema hori erabilgarria izateko. Eta beraz hori, uste genuen baino motelago goaz, baina, egia da nahiko interesgarria direla sortzen nahi ditugun emaitzak edo testimonioak azten gurasoen inguruan, eta beraz kontentu. Eta nola iristen ari zarete gurasoengan? Momentuz, hori formakuntzekin iristen garela haiengan, eta hori, gure planteamendua errealitatean da izatea internet proveedoreak zein marketing hori edo zabalpen hori egiten duena. Gauza hori, gaur egun operadore txiki batean gaudela, nahiz eta haiek zabaltzen duten, iristen garela pertsona gutxietara, eta gutxienaka saiatzen ari gara hori, operadore lokal deitzen diren txiki horietan integratzea, eta horren helburua da azkenean operadore handietan integratzea eta haiek zabaltzea ere sistema. Eta hemendik ze mezu helaraziko zenieke gurasoei? Gurasoei, ulertzea gaur egungo teknologia zer den, ez dela bakarrik aisialdi sistema bat, dela askoz ere gehiago. Eta ulertu behar dugula oso potentzial handia duela, eta beraz, debekua ez dela, nire ustez debekua ez dela konponbidea, baizik eta nola erabiltzen den teknologia horren eziketa edo edukatu behar dugu horren inguruan. Eta beraz hori, debekua alde batera guztea, inbertitzea denbora hezkuntza prozesu hortan, eta asumitzea hori, iraungo behar duela N urtez, baina, baliogarria izango dela bai haientzat eta bai gazteentzat. Ja bukatzeko, zer da sistema honetaz espero duzuena? Guk espero duguna lehenengoa da hori, justo aldatzea hori ikuspuntu hori, familiek uste alde batera debekua edo ulertzea teknologia ez dela debeku bat edo ez dela debekatu behar. Eta bestetik, espero duguna da hori, impacto positiboa edukitzea gazteen artean. Nik mismo baditut arazoak pelikula bat ikustean atera behar dut mugikorraldi oro. Egon behar nahi hor konstiente esan ez, ez dut behar. Orduan, horrek nik euki ditudan arazoiek ere bai, edo guk euki ditugun arazoiek ere bai, saiestea gazteen artean, hori, ulertuz prozesu horretan sartuta dela, eta hezkuntza dela gure tresna bakarra haiek hobetzeko teknologiaren erabileraren inguruan. Hemendik mezua helarazten dugu, ea norbait animatzen den, eta zuri eskerrak eman gurekin egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Mila esker. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, temperatura 2 gradu jaitsiko da. Hegoaldean temperatura maksimoak 10 gradutik behera geratu dira eta kostaldean 12 graduren bueltan. Gainera, ipar ekialdeko haize fina ibiliko da, batez ere arratsaldean. Egunaren hasieran zerua hodeitsu egongo da eta tanta batzuk egingo ditu, batez ere ipar mendebaldean.
Goizean, ostarteak zabalduko dira eta ateri eutsiko dio. Arratsalde gau partean, Ebro bailaran euri txikia egin dezake. Ostegunean giro eguzkitsua naiz eta goizean goiz lainoguneak sortu. Temperatura minimoek berdintsu jarraituko dute eta egun sentian hotz egingo du. Hegoaldeko zenbait lekuetan hotza egin lezake. Temperatura maksimoak igo egingo dira eta 10 gradutik gorakoak izango dira orokorrean eta kostaldean 15 graduren bueltakoak. Arratsaldean ipar-ekialdeko haizea ibiliko da eta goi hodeiek tarteka zerua estalitko dute. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Inigo Oreiarekin egongo gara, Andramati ikastolako zuzendaria dena. Kaixo, zer moduz? Egunon, guztioi, ongi, oso ongi. Zuekin egoteko hor gogoz eta gogonez, gaina. Posten naiz. Alartekoak eskatu dio Hezkuntza Departamentuari zuek urtarriletik eskatzen ari zareten bitartekaritza gela bat, ezta? Hori da, bai, normalean urtarrilean eskatzen dira hurrengo urtetarako gelak edo kontzertuak, ez? Orduan hor egoten da kontzertu akordio bat, 6 urtez irauten duena, orduan guk akordio horren arabera 11 gela hitzartuta ditugu, baina momentu honetan 9 ditugu, ez? Baten galera justifikatuta legoke, ikasle gutxiago ditugulako, baina aurten beste bat murriztu digute, eta lehen hezkuntzan bigarren mailan, momentu honetan ditugu 26 ikasle eta gainera izan genituen matrikulazio ohiko epean, beste kanpoko bi matrikula gehiago 28 liratekenak, eta ez digute baimendu, urtarriletik daramagu borrokan, kontu honekin, uda osoa pasa dugu Hezkuntza Departamentuaren atzetik, eta azkenean kurtso hasi behar zela, Arartekoaren gana jo genuen, berak proiko prozedura egin du, Hezkuntza Departamentuari informazio eskatu dio gaiaren inguruan, eta bar. Eta berriki bere ebazpena atera du gure alde, eskatuz guri bikoizketa hori eman dizagun, bai? Eta nola moldatzen ari zarete orain? Ze, klaro, klase bat horrek gertatu da, kanpoko bi matrikula horiek Hezkuntza Departamentuak ez zituen onartu. Orduan guk inoiz ez dugu izan aukerarik hemen matrikulatzeko eta bi familia horiek ikastolatik kanpo gelditu dira, ez? Zerbait, guztiz gure kontrako filosofia dena, ez? Hemen guk esaten dugu ikastolan denontzako tokia dagoela eta ez dela inor gelditu behar kanpoan, berdin da, diru asko duen, gutxi, nondik datorren, eta bar. Eta momentu honetan ditugu 26 ikasle. 26 ikasle horiek daude gela bakarrean, baina guraso kooperatibak, Andramari ikastolako guraso kooperatibak egiten ari da, edo jarri du, bere poltsikotik, guraso guztien diruarekin, zatiketa partzialak. Hainbat ordutan, badauzkate bikoizketak, talde txikietan ibiltzen dira, taldea bigarren mailakoa da, orduan ziklo honetan oso garrantzitsua izaten da irakurketa idazketa prozesua ongi finkatzea, ikas prozesuan aurrera egiteko, orduan, batez ere hori indartzeko hainbat ordu jarri du kooperatibak, eta, ikasleak ongi daude, baina, egoera idealena ez da beraientzako, ez. Eta irakasleen kasuan nola eragiten dizue egoera honek? Bai, ikasleengan, beraiek pasatzen urtean ikasleren bat gutxiago ziren, orduan, ohituta daude halako talde batean egoten, ez? Pasatzen urtean elkartu ziren Arbizutik datozen ikasleekin, jaziren 24, aurten bi gehiago izan dira, kurtsoan zehar beste ikasleren bat etorri zelako. Eta ohituta daude, eta ongi daude, eta ikas prozesuan aurrera doaz, baina hor langile, irakasleen implikazioari esker, eta beraiek ere jarrera hona dutelako, baina idealena litzateke berez dagokigun bigarren gela izatea, ez? 25 gorako kopuru bat izanik, Nafarroako gobernuarekin sinatuta daukagun hitzarmenaren arabera bi gela dagozkigu, ez? Eta Hezkuntza Departamentua ez da betetzen ari gurekin sinatuta duen hitzarmena.
Beraz denak zuen partetik jartzen ari zarete, ez? Hori aurrera Hori da, ateratzeko, ez, baina ez litzateke horrela izan beharko, ez da? Hori da, zuzen ere, pues, bueno, ikastoletan ohituta gaude, ez, pixka bat autogestioan oinarritzen garenez, eta, bueno, pues, ere autonomia badaukagunez hori egiteko, ba, bueno, pues, nolabait egoera pedagogikorik alik eta txukunena izan dezaten gure ikasleek, baina, karo, pues, gurasoen aleginari esker, ez, eta langileen aleginari esker, baina hor berez badagokigu bigarren gela, eta hori da bide desberdinetatik aldarrikatzen ari garena eta orain ere arartekoa hezkuntza departamentuari eskatu diona. Eta ratioi dagokienez, zenbat ikasle egon beharko litzateke klasean? Bai, oso hor muga izaten da 25 ikasle, bai? Orduan, printzipioz 25 ikaslerekin gela bakarra, legokea, baina ja 26rekin bigarren gela zera ez, jarri beharko lukete. Gure kasuan gainera, lehen esan dudan bezala, bi matrikula jaso genituen kanpotik, orduan, berez, 28 izan genitzake, osea, hor, ratio hori erraz gaindi genezakeen, ez? Baina, hezkuntza departamentuak argudiatzen du, bueno, 10% ratio igoera aplikatzen duela aldiro beti, zera, Nafarroako irakaskuntza kontzertatuan, ez? Eta, bueno, pues hor, bai guk eta bai arartekoak egin duen azterketa juridikoan, ikusten da, haunditze hori legearen kontrakoa dela. Hau da, LONLOek, oain daukagun lege organikoa, eta ere Nafarroa mailan badago foru dekretu bat, 33/2021 batekoa, ikasleen harrera arautzen duena, hor, aipatzen du noiz egin daiteken ratio igoera hori, 10%koa, ikasleak kurtsuan zehar etortzen direnean, gerta daiteke, zuk hasten duzula kurtsua 25 ikaslerekin, eta etortzen da kanpotik ikasle bat, ez? Bueno, pues orduan igual 26garrena onartu behar duzu, edo baita 27garrena ere. Baina ez da gure kasua. Eta gero ere bai, udan zehar etortzen bada matrikula berriren bat, baina ez da izan gure kasua. Orduan, legearen arabera, eta Nafarroako gobernuak egin duen dekretuaren arabera, eta LONLOeren arabera, ez da bidezko gure kasuan 10%ko igoera hori aplikatzea. Ez? Orduan, hori dira, Nafarroako gobernuak betetzen ari ez diren bi kontu, batetik gurekin hitzartuta duen akordioa, eta bestetik zera, beraiek hain zuzen ere sortutako arautegia. Orduan, hori da gure egoera, eta bueno, pues, uste dugu hezkuntza departamentuak ez zaiola heltzenari behar den seriotasunarekin eta zorroztasunarekin gai honi. Eta zure ustez, eta bueno, ikastolan ikusten duzuenaren arabera, zein izango litzateke etapa horretarako ikasle kopuru ideala? Bai, oza, hor argi dago, momentu honetan, ezarritako ratioa, estatu mailan 25koa dela. Nik uste gaur egun, hezkuntzan bizi garenok ibili lan egiten dugunok, eta bueno, ados gaude ratio horiek jaitsi beharko liratekela. Gaude egoera batean non jaiotze tasa izugarri jaisten ari da, eta aukera ematen du ratio jaitsiera orokortu bat egoteko etapa guztietan, esanen nukenik, DBH-en ratioa desberdina da, 30%koa da, baina, bueno, kasu honetan, aurre hezkuntza, lehen hezkuntza, 25koa, ere nik uste dut, horrek eragin zuzena izanen luke irakaskuntzaren kalitatean eta ikasleek jasotzen duten arreta pertsonalizatuan. Baina, bueno, pues momentuz ez gaude horretan, ez da? Eta badago ikaslerik hezkuntza premia berezirik edo espezifikorik dituztenak eta etapa horretan justo daudenak? Bai, hain zuzen ere, gure argudiaketan, hau, igual, azken egunean zabaldu dugun informazioan ez dugu txertatu, baina hezkuntza departamentuak badaki, gela honetan baditugula hainbat ikasle hain zuzen ere, premia behar bereziak dituztela, beraiek askotan aipatzen dute aniztasuna, inklusioa, ikasleen arreta, baina gero errealitatea da ez dituztela behar diren baliabideak ez leitzen ikasle hauek ongi hartatzeko. Eta, guk uste dugu ja kopuruari erreparatuta badagokigula bigarren gela hori, baina
sartzen bagara, zuk esaten duzun bezala, ikasle horiek dituzten beharretan edo aztertzen, badudari gabe, ez? Beharra handia daude. Ez dut esan, baina ikasle hauez gain, badaukagu beste gela bat, transizio gela deitzen dena, eta hor daude beste bi ikasle gela honetan sartzen direnak. Beraiek daukate gela propioa, baina integrazioa egiten dute ikasle hauekin, ez? Orduan, berez, Nafarroako gobernuak esaten du, ikasle hauek ja badauzkate bere balioabideak, eta egia da, baina gelan sartzen direnean gainontzeko 26 ikaslerekin, beste ikasleengan ere sortzen dute eragina, sortzen dute, eta bueno, gure ustez ere beharko lukete baliabide gehiago. Baina, kasu honetan aldarrikatzen ari garena, ez bioentza baizik eta 26 hauentzat dagozkien baliabideak eta legezkoak direnak. Eta momentuz nola eragiten du hezkuntza kalitatean? Bai, horre lehen aipatzen dizun bezala, eskerrak kooperatibak dituen baliabideak eta jarrera eta aukera, autonomia badaukagu, gutxieneko hezkuntza neurriak hartzeko eta bermatzeko gutxieneko kalitate bat, ez? Esaten bezala, gustatuko litzaiduke hobea izatea, eta baliabide gehiago izatea. Ikasleak ongi daude eta gustora daude, baina ulertzen dugu ez dela dagozkien baliabideak eta dagokien egoera, ez? Egoera hobea izan litekela. Eta eskaera prozesu horretan sakontzeko, noiz eta nola egin zenuten eskaera? Bai, begira, hor esan dizudan bezala, urtarrilean egiten da hurrengo ikasturterako eskaria, hor gu ja eskatu genuen. Martxoan izan zen ohiko matrikulazio epea, orduan guk hor ja bagenekien kanpotik 2 matrikula gehiago genituela, eta ere bai, aurre ikusten genuen ikasleren bat egon zitekela hor, gure kasuan errepikatzen, ez? Justu apirilean eman ziguten, atera argitaratu zuten ebazpena esanez zigutela emanen, baina maiatzean etorri zen kanpotik beste ikasle bat. Etorri zitzaigun, gure kasuan Hondurasetik ikasle bat, euskaraz ezekiena, ez? Gainera, behar kurrikular bereziekin, ez? Handik zetorrena eta behar handiak zituenak, eta hori zen gure 26 garrena. Orduan ulertzen genuen, ja betetzen genituela baldintzak bikoizketarako. Eta maiatzean egin genuen gorako errekurtso bat. Gorako errekurtso hau oraindik Hezkuntza Departamentuak ez du ebatzi. Gaude azaroan. Bai atera zuen irailean ebazpen orokor bat, ez guri begira baizik eta ikastetxe guztiei begira, eta bertan ukatzen zen gure eskaria, baina legez derrigortuta daude guk jarritako errekurtsoa 3 hilabetetan erantzuteko eta gainera motibatzeko, esateko zein den ezezkoaren arrazoia, eta hori gure kasuan ez da gertatu, ez? Orduan hau da, Arartekoak Hezkuntza Departamentuari leporatzen dion beste zerbait. Aurkeztu dizute errekurtso hau ebatzi behar duzu epe legalaren barnean, eta gainera arrazoitu behar duzu, eta hori ez duzu egin. Uda osoan zehar pasa genuen Hezkuntza Departamentuaren atzetik, baina inor ez eskatu genituen bilerak, mezuak bidali, ez zen egon inor gurekin, ez zuen inor gurekin harremanetan jarri, bakarrik abuztuaren, uztailaren hasieran, albiste, ja, kurtsoa itxita, uztailaren batean jaso genuen email bat, dei bat esan ez zigutela eman behar, eta abuztuaren bukaeran beste email bat esanez, baina hori ez da erantzuteko modu ofiziala errekurtso bati, ez? Irailean atera zen bigarren ebazpen bat, udan zehar egokitzapen batzuk egin zituztena, eta berresten zen hori ez zigutela emanen, eta momentu honetan jarri dugu bigarren gorako errekurtsoa, ez? Kontraste juridikoa egin dugu, abokatu talde batekin ongara, ikusi dugu benetan uste genuen bezala lege asko, estatu mailako legeak, zein Nafarroko legeak kontsultatuta badagokigula, eta horretan oinarrituta egin dugu bigarren errekurtso hau, ez? Orain Nafarroko gobernuak, Hezkuntza Departamentuak badauka 3 hilabete izango zen urtarrilaren hasiera arte errekurtso hori erantzuteko,
eta zera arartekoaren ebazpena, urriaren atera zena, 2 hilabeteko epea dauka erantzuteko. Arartekoaren ebazpena ez da loteslea, eta orduan hezkuntza departamentuak esan dezak ez duela onartzen, baina gure errekurtsoak bai erantzun behar du eta argudiatu behar du. Eta hori bueno, ez badu egiten, edo egiten badu, baina ez gaude konforme ebazpenarekin, orduan ja aukera izanen genuke epaitegitara joateko, Nafarroako auzitegi nagusira jotzeko, bai? Justizia auzitegi nagusira. Osea, oraindik ez duzue, iaia urte bat pasata, ez duzue arrazoiak oraindik jaso? Hori da, Nafarroako gobernuak guri ez digu eman, arrazoirik zergatik ez digun eman. Arartekoari bai erantzun dio, 110% ratioa igoera aplikatzen duela kasu guztietan, baina lehen aipatu duan bezala, irizpide hori ez dauka sostengu juridikorik. Legea ez dira betetzen ari, ez? Baina hori Arartekoari erantzun digu. Guri ez digu eman arrazoi zehatzik zergatik gure kasuan ez den betetzen ari gurekin sinatutako akordioa, ez? Eta legez egin beharko luke. Bueno, honek bai suposatzen du, familiak, ikastolako komunitatea eta bereziki gela horretako familiak, haserre daude, oso haserre, ze ulertzen dugu, ez da bakarrik badagokigu eta ez diguzu ematen, ez diguzu ez da erantzuten ere, ez diguzu kasorik egiten. Udan zehar izan ditugun kontaktu saiakera guztiak, ezerezean gelditu dira, eta, horretan ari gara, ez? Orduan, ikusiko dugu zer erantzuna ematen dion hezkuntza departamentuak, bai Arartekoari, bai gure bigarren errekurtsoari, eta ondoren aztertuko dugu Nafarroako justizia auzitegi nagusira jotzea, edo ez? Baina, karo, ulertuko duzuenez, kurtsoa iraian hasi zen, zaruan gaude, ezta? Eta ebazpena orain zerbait aldatuko luke kurtso honetarako, edo ja izango litzateke hurrengo kurtsora begira? Ez, beraien esku dago zuzentzea, beraien erabakia, eta, esango ebazpen bat, egin ahalko lukete edozein momentutan, nahi izan ezkero, borondate izan ezkero, eta legea errespetatu ezkero, esateko, begira, bihartik aurrera, ematen dizugu bigarren bikoizketa hau, orduan guk hori implementatuko genuke, ikasleak bi taldetan banatuko genituzke, hasieratik egon beharko ziren bezala, eta, guk hori bai eskatu dugu gure errekurtsoan bikoizketaz gain ere bai, orain arte ikastolak inbertitu dituen baliabideen ordainketa ere bai, eta bere Nafarroako gobernuaren esku dago hori egitea, baina dagokiona, legez dagokiona. Eta nola baloratu duzue Arartekoaren ebazpena? Oso ongi ez, nik uste Arartekoaren jarrera, kexa bat planteatzen duzunean, beraiek logikoa den bezala, lehenengo iragazkia pasa behar dute, ikusi behar dute funtsezko argudioak dauden edo ez. Orduan guk, beraiekin partekatu genuen informazioa, esan genuen, guk badaukagu 2 lerro izateko autorizazioa, lehen hezkuntzan, badaukagu hitzarmen hau, legeak hau esaten du, beraiek ere hori egiaztatu dute, eta ikusi prozesuarekin aurrera egitea erabaki zuten. Hezkuntza departamentuari egin zioten lehenengo informazio eskaria, hezkuntza departamentuak epe baten barnean erantzun beharko zien eta ez zuten egin, Arartekoari ere ez zioten erantzun lehenengo aldian, bigarren saiakeran orduan bai bidali zuten lehen aipatu duan irizpide orokor hori sostengo legalik ez duena, 110% ratio egoera aplikatzen ari direla, eta hori izan da guztia, ez? Orduan, Arartekoaren aldetik nik uste implikazioan argia izan dela, borondate izan dela, baina beraiek ere topatu dute hezkuntza departamentuaren jarreraren harremanik eza, ez erantzuterik eta argudioak gainera fundamentori gabeko ematea, ez? Oinarri juridikorik ez duten argudioak erabiltzea, ez?
Orduan, bueno, pues nik uste arartekoren jarrera eskertzekoa da, guretzat ezinbestekoa zen, babes falta izugarria sentitzen genuelako, eta, bueno, pues honek legitimidade gehiago ematen digu, ez? Baieztatzen digu gure defendatzen ari garena zuzena dela eta badagokigula. Eta, bueno, nola uste duzu bukatuko dela kontu azkenean? Bueno, pues nik pentsatu nahiko nuke hezkuntza departamentuan seriotasun duen norbaitek gutxienez hartuko duela gure errekurtsoa ordu erdiz eta ikuspegi juridiko batetik aztertuko duela. Uste dut momentu honetan inork ez duela hori egin hezkuntza departamentuan. Ez duela hartu gure kasua eta ez duela aztertu juridikoki ze arrazoiak ditugun. Ordan, ematen ari diren arrazoiak oso orokorrak dira eta fundamentori gabekoak. Ordan, hori egin ezkero, nik bai uste dut lortuko dugula edo kasu eginen digutela. Baina momentu honetan zalantza daukagu ea hezkuntza departamentuak norbaitek hori eginen duenez. Bueno, segur seriotasun falta izugarria iruditzen zaigu eta iruditzen zaigu momentu honetan gure ikastetxea da, gure ikastola da, baina ikasleak daude hor atzean, eta familiak daude atzean. Eta iruditzen zait, errespetu falta izugarria hezkuntza departamentuak egiten ari dena familia hauekiko. Bueno, beraiek ere, aipatzen dizun bezala, haserre daude, beraiek ere ikastolatik aparte beraien ekimenak edo planteatzen ari dira, prentsarekin, eta bar, baina, ez da bidezkoa. Ikusiko dugu, ez? Ea norbaitek hezkuntza departamentuan seriotasun minimo batez aztertzen duen gure gaia. Bai, ikusiko dugu azkenean nola bukatzen den kontua. Eta, ja bukatzeko, Inigo ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun? Bai, horre esan behar dut, bideo honetan ere guk ere kontraste batzuk egin ditugula, lehen aipatu bezala abokatu talde batekin, egon gara, ere bai alderdi politiko batzuekin, egon gara, eta hor jarrera abegikorra izan da, eta beraiek nik uste dut ulertzen dutela, eta ere bai bakoitza bere esparrutik alderdi politikoek, kasu honetan geroa bai, eta EH Bilduk, bi horiek, ulertzen dituztela gure arrazoiak, eta, implikatzen ari direla, eta era egokian, eta, nik uste dut pauso desberdinak bakoitza duen roletik, bat gobernuaren barnean, bestea gobernutik kanpo, zerbait edo pausoak ematen ari direla, ez? Orduan nik bai eskertu nahiko nuke prozesu honetan ezaten ari garen bidelagunak, arartekoarena, abokatu talde hau, alderdi politiko hauek, eta gero ere eskertu ere bai Andra Mari ikastolaren hezkuntza komunitateak izaten ari den jarrera eta egiten ari den alegina ikasle hauen ikas prozesuan injustizia honek alik eta eragin txikien izan dezan, ez? Eskertzea hori guztia. Eta zuei ere bai, guri ahotsa emateagatik. Inigo, zuri ere mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz bukatzen den kontua, espero dugu ongi bukatzea. Bale, espero dezagun, bai, ze batez ere, guretzat garrantzitsuenak ikasleak dira, ikasleak jartzen ditugu erdigunean, eta ulortzen badugu, beraiek izanen dira onuradun nagusiak, orduan, hori, eta espero zerbait berri hona baldin badizkugu, ere bai jakinaraziko dizkizuegu, bale? Primeran, mila esker eta ondo segi. Esker mila honitzuei ere. Agur. Ongi izan. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, ondo bukatu eguna. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.